Ni Marisol Garmendia naiz, kazetaria, ezkondua, 2 seme alabak ditut, 2 seme. Donostiarra, eta nire burua aurkezten dut, PSren eskutik, Donostiako lehen emakume alkatea izan nahi dudalako. Ni langile sutsua naiz, eta nik hemen egiten dut lan, eta baita ere kalean, Donostiako kaleak baitira nire lantokia baita ere, ezta? Auzoak eta jendearekin harremanak izateko baita ere, ezta? Gertutasun hori niretzat oso importantea da, baina, halako grabazio bat jende artean ezin da egin, eta orduan nire bulegoa aukeratu dut, nire bulegoan ere ikusten dan bezala, loreak badaude, eta niretzat loreak eta koloreak eta bizitza oso garrantzitsua dira. Kazetari moduan hasi nintzen, gainera hemen Donostiako udalan, eta egia da zerbitzu publikoa, bokazioa deskubritu dut, ezta? Bokazio bezala, eta niretzat oso garrantzitsua da nire hiriaren alde lan egitea, ezta? Bizilagunen bizitza, eguneroko bizitza, ahalik eta hoberena izateko laguntzea. Hori niretzat oso garrantzitsua da, engantxatu egin nau, eta bokazio hori, zerbitzu publikoko bokazio horrek izugarri betetzen nau. Donostiar guztiak izan dira eta dira hiriaren protagonistak. Baina, bat kutxuna daukat, eta da bilintx. Eta nik usten dut bilintxek oso ondo adierazten duela donostiarron izaera. Bera liberala zan, euskalduna. Defendatu zuen Donostia anitza, Donostia liberala, ez karlista, ez itxia, ez tradizionala, demokrazioa, askatasuna eta aniztasuna defendatzen zuen bilintxek. Eta nik xume hori nahi dut baita ere Donostiarentzat, izan ere nire leloa Donostia gehiago da. Zorionez Donostian auzo guztietan, taberna txikienetan pintxo onak daude. Osake, ez daukat inungo zailtasunik pintxo on bat edozein tokitan jateko. Zorionez baita ere Donostiako tokiko merkataritza bikaina daukagu edozein auzoetan. Ni ere famili dendarikoa naiz, eta jakin badakit zenbat kostatzen dan egunero pertsianak altxatzea, eta bezeroei behar bezala arreta egitea beti, sonrisa batekin, eta beti laguntzeko pres. Nahiko ohiko planak egiten ditut, aprobetxatu familiarekin egoteko, lagunekin egoteko, guraldi ona balima dago, hondartzetan paseatzeko eta bainu bat emateko, gauean, suak, musika, helatua, eta, nik usten dut aurkitzen ditugula, ezta? Guain ere, hainbat auzoetan ere banatzen da festa giroa, eta bakoitzak aurkitzen du
gustokoa dan ikuskizuna, halako denbora pasa nik usten dut lagunen artean, guretzat ez da hain erreza izaten askotan, eta halako festa giroak oso gogoko ditut. Kirolaria ez naiz. Ez dut kirolik egiten, eskiatzea gustatzen zait neguan hori bai, eta ibiltzea, asko ibiltzen naiz. Edozein momentu aprobetxatzen dut, ibiltzeko. Ez dut korrika egiten, baina ibili bai, eta mendira jun baita ere. Asko gustatzen zait, mendizalea naiz, hori bai. Kirol talde asko daude, modalidade asko gainea, ez da bakarrik erreala, eta zorionez baditugu kirol mota asko, eta gainea emakume kirola egiten dutenak, ezta? Eta horiek nire babes zuzena eta sutsua daukate. Tabakaleran egon naiz, hango erakusketak disfrutatzen eta dastatzen. Donostiak programazio kulturala zabala dauka, baina nik usten dut behar duela berritu, behar duela gaztetu. Festival asko ditugu, eta oso onak dira, baina gure gazte jendeak ez dauka. Kultura urbana eta gaztea deritzogun, hainbat ikuskizun eta aktibidade, ezta? Nik usten dut kultura hiri guztia bezala gaztetu egin behar dela. Momentu honetan ez daukatelako, ez denbora eta ez gogorik gainea, etxea iristen naiz, eta hori, afaldu, familiekin, zeozer irakurri, eta pum, oiea! Denak, denak ditut gustokoak, baino bat da nire kutxunetako bat, eta da Kristina Enea. Kristina Enea parkean ikusten dut privilegio bat dela. Nire etxeko saloian Barack Obamaren biografia daukagu, eta niretzat oso persona eta personai importantea da. Nik usten dut liburu horretan inspirazio handia aurkitzen dudala. Kontuan hartuta emakume bakarra naizela, badaukat nun aukeratzeko, ezta? Ez dut ezagutzen eta igual otordu bat aukera egokia izango litzateke Podemoseko hautagaiarekin egiteko. Barkatuko jazu baino, parranda egiteko beste gizon aproposenak bilatuko ditut. Hiria hobeto joango litzateke. Ziur naiz hori gertatuko dela. Nik uste dut donostiar gehiago eta gehiago daudela, egunero, aldaketa bat nahi dutela. Nahi dutela bere hiria ikusi kolorez, energiaz, ambizioz eta lidergo berri batekin. Eta lau gizonen artean ni naiz. Emakume bakarra eta aukera bakarra lidergo berri hori izateko. Izan ere EH Bilduk alkate izandakoa aurkezten du. Goia orain alkatea da, baina nik usten dut ja agortua dagoela, eta aukera bakarra Marisu Garmendia da.